Osa eta Mujika gea, Xabier Mujika eta Jaiotz Osa, eta orain ari geana prestatzen da Otsaiak 17ko estreinaldia Donostiako Gazte-eszenan, Suddenly 3 izena duena, eta dantzagunean ari gea sorkuntza prozesu aurrera eramaten. Osa eta Mujika da orain dela urtebetetxo bat elkartu ginen lan ekipo bat, eta gure helburua da eszenografia eta jantzi eszenikoen mundua eta dantza mundua elkartzea. Jantzitegiari eta okionez, orain arte beti beste baten agindupean edo lan eginda, azkenan segurtasun bat eukidet nolaiteko babesan eukalako, baina kasu honetan, zuzendaritzan biak egonda, eskatasun horrek bai, ematezu beldurra, egiten izena zu nahi dezuna dalako. Suddenly 3an ikusiko duguna da, Suddenlykin pieza mozarekin hasi ginen mundu edo filosofia hori askoz gehiago garatuta. Pieza honek hitz egiten duna da, barne inpultsoei kaso egiten diogunean zer gertatzen den, arriskatzen dugunean zer gertatzen den, eta pixkat desio edo mundu pixkat tentagarriei baietz esaten diogunean nora eramaten gaitun. Lehenengo aldiz, dantza edo koreografian edo ideian Jaiotzekin lanean, lehenengo aldiz erabakiak hartu izan ditu gauza hortan, lagundu Jaiotzei erabakiak hartzen, eta hori izan da erronka nagusi. Ikusi dugu bi mundu hauek, bai eszenografia eta jantzien mundua eta dantzako mundua bat indegula eta ideia asko ditugula komunean. Solo bat izanik niretzat lan oso pertsonala da.